Ibai Zabalek babesten du. Epa, Kaixo lagunok! Isabeltxo, eta zein dago eman behar zenidan albiste txar hori. Ba, tira, bitxor, zuetzara denboraren makina daukan bakarra. Hori banekien. Ez esan? Bai, zuk ere badaukazu bat, eta Laurak ere bai, eta Izebak. Eta horratzean dauden gure lagunek ere erabili nahiko balute, utzi egingo nieke. Ai, bitxor, oso eskuzabala zara, baina ni beste denboraren makina bati buruz ari naiz. Beste, denboraren beste makina bat? Bai, Doroteok eta Eliseok daukatena. Doroteo eta Eliseo eta nortzuk dira horiek? Begira, lagunok. Ara! Historia aurreko abentura epikoan! Wow! Ze polita ez da, bitxor? Bai, Ederra da! Historia horretako protagonistak dira Doroteo eta Eliseo. Ja, eta denboraren makinarekin bidaiatzen dute? Hori da! Eta nora doa, Apa, ez dute oso ondo kontrolatzen nora doa zen, makinak eramaten ditu. Bai, ikusten dut, bai. Denboraren zurrunbiloan harrapatuta daude nora ezean bezala. Eta begira, unibertsuaren hasieran agertzen dira, bitxor. Bai, eta gero historia aurrera egingo dute salto, ikaragarria da. Bai. Eta dinosauruak ere ikusten dituzte, eta izotzaroko mamut handiak ere bai. Itzela, aizu Xabeltxo. Eta etxera itzultzea lortuko aldute. Bai, baina sorpresatxo batekin egingo dute topo. Sorpresatxo batekin? Ikaragarria. Ea, hasieratik irakurri nahi dute, Ja, bitxor, nik zurekin batera irakurriko dut. Lagunok, gero arte. Aio. Entzun, Isabel. Arratsalde batez, Eliseo Hankarin eta Doroteo Xoxo. Mantxo, bitxor. Basa bizitzarekin esploratzaile ezagunak.